Gaur Napoleon gaia azalduko dut, baina aurretik jakin beharko dugun nondik gatozen, ezta? Goazen! Napoleon baino lehen 10 urteko iraultza egon zen Frantzian, absolutismoa eta antzinako regimenaren oinarriak ezabatzeko asmoz. Iraultzari amaiera emateko Napoleon dukos eta zeiezek estatu golpe bat emon zuten, eta Napoleon Frantziako lehen kontsul izendatu zuten kontsulatuari hasiera emonez. Napoleonen helburua kode zibila mundu osotik zabaltzea zen, bertan oinarriak askatasuna eta berdintasun zibilak ziren. Barrualdea baketzeko aita santuarekin konkordatua sinatu egin zuen. Eta barrualdea eraldatzeko industria berriak egin, gizarte laguntza eta hezkuntza publikoa sortu eta Parisen monumentu ugari eraiki zituen. Eta horri esker Notre Dame-en Frantziako enperadore izendatu zuten bere imperio aldeari hasiera emonez. Liberté! Equality! Fraternity! Dudan moduan, helburua kode napoleonikoa mundu osotik banatzea zen. Hainbat lekutan lortu zuen. Ingalaterraren aurka galdu eta itsasoan porrotan egin zuen Trafalgarren. Eta Ingalaterrari blokeo kontinental bat egiten dio. Horrez gain Portugal komunikatzen jarraitzen da eta Napoleonen erori aldiari hasiera emoten dio. Zuen. Atzera bueltatzerako momentuan hainbat herrialde bere aurka egon ziren eta honek Napoleonen erorialdia suposatu zuen. Elba uhartera erbesteratu zuten. Itsasontzi bat bere bila etorri arte eta itsasontzi honek Frantziara bueltan ekarri zuen. Frantziara egonda 100 eguneko imperio bat sortu zuen. Waterlooko bataia galdu ostean Napoleonen aurkako sentimendua piztu zen eta azkenean bota ahal izan zuten. Santa Elena deitutako uharte batera bota zuten, itsaso erdian, eta bertan gelditu zen hil arte. Europako leku gehienetan Napoleonen lana ez zuen ezertarako balio eta azkenean absolutismoa berrezarri egin zen. Aipatutako kode zibila debekatuz eta antzinako regimenaren oinarriak berriro aplikatuz. Eta azkenengoz Alemania eta Italia bateratu zuten sentimendu nazionalista sortuz.